irakurketak, zinea, eta olako, ba, bueno, movida kulturalo hiek plastikoa dianak, niretzat, ez tegit ezinbesteko, historiak montatzeko. Eta hain zuzen, Antxon Olariaga berak egindako ilustrazio batzuk bildu eta ikusgai jarri dituzte Donostiako Aieteko kulturetxean, ilustratzailearen txokoan. Aixerra Gartziak lagunduta, Olariagaren nolabaiteko lan gordinak topatuko ditugu gaur hasi eta abenduaren 15 bitarte. Askotan bere soilean ikusten dira marrazkiak, ilustrazioak eta gehatzeiala deskonpensatuak edo baina nahi hori erakuste oso interesante iruditzen zait. Eta batez ere, ordenagailutik pasatu gabiak. Sukalde kontua da. Eta estriptizoi, esan nahi dut, erakustea dian moduan marrazki horiek, nire ustez egin behar dela. Joserra Gartziak gertutik ezagutu du Olariagaren lana. Testuak jazten dituzten ilustrazioak, komikitirak, lagunarteko izlaritza, hauek guztiak egitean izan duen umorea azpimarratu du. Artista eta ez hori dena bai, baina plazerraren alderdiari sekula auku ingabe. Nik esango nuke motorra, barne motorra, eta bere alor eta adar guztiak batzen dituen enborra, plazerra, euskeraren eta artearen, eta horren bidez hartu liteken plazerra eta lagun artearen plazerra eta bar. Gure kuadrilean bazitxon, bioirun marrazkilari baginala gure gelan, eta egiten genizkin karta jokuak ziklisten karikaturak. Eta holako jokurik ez dezeko ez dakoak orde, eta inon. Hoi, absolutamente, Tutankhamonen urde ez biko piantzio. Umore horren lekuko izan nahi baduzue, esan bezala, abenduaren 15 arte duzue aukera, Aieteko kulturetxean. Txortadizoa, alufiri, patroximel, zikinbrillo, alutriste, kapitaina. Alu triste. Oite, geniala dek, oi. Zorro ximel. Bueno, beste bat, alu konbota. Ziriatra. Zirilla sartzeo, sartu de gerillan. Zirilla sartzeo, ziriatra.